Kaixo, bideo honetan hitz egingo dugu Keplerren hirugarren legeari buruz. Vale. Adierazpen honekin laburbildu dezakegu hirugarren lege hau. Zein da ideia? Gu daukagu, vale, gorputz bat, m mas handia daukana, eta gorputz honek sortzen du eremu gravitatorio bat. Eta eremu gravitatorio horren inguruan, egongo dira, bi gorputz biraka. Zeintzuk izango dira? Gure gorputz gorria, vale? Bere orbitaren erradioa R' bat izango dena, eta gure gorputz berdea. Imaginatu dezakegu hau dela eguzkia, eta hau dela lurra, eta hau Jupiter, edo aldrebes. Imaginatu Jupiterrek ilargi bat baino gehiagoa dauka, hau izan daiteke Jupiter, hau Jupiterren ilargi bat, eta hau beste ilargi bat. Berdin dio kasua. Vale. Ikusiko dugu nola helduko garen ona, eta zelan erabili. Baina ideia da hurrengoa. Gorputz honek daukan erradioa, R bat, eta gorputz honek bira bat emateko behar duen denbora, hau da, T bat, bien arteko erlazioa, hau da, T bat karratura, zati R bat kubora, eta zeran ikusten dituzu karratuak eta kuboak, eta ja flipatzen zaudete, baina ideia da, imaginatu esaten diatela. Lurra, hau da eguzkia, hau da lurra, eta esaten diate, bere erradioa da, ez dakit zenbat. Eta bere periodoa, kasu honetan 365 egun, bale? Eta ja badauzkat datu horiek. Eta esaten diate, aurkitu dute beste planeta bat, eta planeta horren periodoa da 4 urte. Gure 4 urte. Zein izango da horren erradioa? Hau da, 4 datu hauetatik T bat, T2, R bat eta R2, hauetatik 3 izan ez gero, 4 lortu dezakegu. Eta hori oso interesgarria izan daiteke. Errepikatzen dut. Bi gorputz ezberdin daude biraka gorputz masibo berdinaren inguruan. Gorputz baten orbitaren erradioa eta bere periodoa ezagutuz gero, beste gorputz baten periodo ezagututa jakin dezakegu zein den bere erradioa. Edo beste gorputzaren erradio ezagututa jakin dezakegu zein den bere periodoa. Eta egin dezakegu hau 2 gorputzekin, 3 gorputzekin, 4 gorputzekin, hau da, baten informazio izan da bestena lortzea asko errazagoa da. Eta selektibitateko azterketetan horrelako ariketak batzutan agertzen dira, bale? Keplerren hirugarren legea. Ikusten dituzunean 2 gorputz daudela, periodoak eta erradioak agertzen direla, hau izango da erabili beharreko ideia. Ikusiko dugu zergaitik heldu gaitezken ona, eta gero, ea hobeto ulertzen dugun. Aurreko bideoan kalkulatu dugu orbita periodoa zelan kalkulatzen den, eta hau da bere adierazpena. Vale, egingo duguna, behitu. Lehenik eta behin, bi aldeak karratura egingo dugu. Eta egingo duguna da, R kubo hau ona bera eramango dugu zatitzen. Eta adierazpena lortu du. Fijatzen bagara, vale? T karratu eta R kubo, imaginatu gaudela gorputz gorriarekin. Beraz, T izango da gorputz gorriaren periodoa. R izango da gorputz gorriaren orbita erradioa. Eta hau karratura eta hau kubera egiten badugu, hau honek ematen duena da lau, zenbaki bat, bider pi, beste zenbaki bat, G, konstante bat, 3 zenbaki hauek beti izango dira berdinak, berdin zaigu zein planeta den, zein erradio daukan, zein periodo, 3 zenbaki hauek beti dira berdinak. Eta M izango da eremu gravitatorioa sortzen duen gorputzaren masa. Beraz, bi gorputz ezberdin, gorputz berdinaren gainean inguruan badaude, lau, pi, G eta M hauek berdinak izango dituzte. Beraz, nik egiten dezaket, hau, gorputz gorriarekin, eta horrela geratzen zait, vale? Gorputz gorriarekin egiten badugu, T jartzen dugu T bat, gorputzaren periodoa hori izango zen, eta R bat, ezta? Gorputzaren orbita erradioa. Eta gorputz berdinarekin egiten badugu, berdina. Eta fijatzen bazarete, bai batean, zein bestean hemen agertzen dena, berdina da, beraz, hau, honen berdina bada, hau, honen berdina, eta hau biak berdina badira, zuzenean esan dezakegu hau eta hau berdinak izan behar direla. Eta hau berdintzen baditugu, lortzen dugu ona heltzea. Errepikatzen dut. Zer da jakin behar duguna? Jakin behar duguna da, honetara heltzen gara periodoaren adierazpenetik, baina argi izan behar duguna da. Ezagutzen badugu gorputz baten periodoa, eta baita ere horren orbita erradioa, beste edozein gorputz baten periodoa eta erradio ezagututa bestea lor dezakegu. Baina pi gorputzak egon behar dira biraka gorputz masiboa edo eremu sortzailearen inguruan, berdina. Vale? Eta hori da Keplerren hirugarren legea selektibitateko zenbait azterketetan erabiliko duguna.